8 hilabeteko grebaren ondoren, atorra lodiak jantzi dituzte berriz. Langile batzordearen gehiengoak eta enpresak akordioa sinatu zuten atzo eguerdian Bilbon. Protokolo azkarra izan zen, batzordeak langile guztien artean bozketa egitea baztertu baitzuen goizean. Komisiones Obrerasek babesa emateko jarritako baldintza zen, eta esan zuen bezala ezezko batek ez zuen bere erabakia baldintzatuko. Are gehiago itunak espero baino babes handiagoa izan zuen atal sindikatu independenteak jarrera aldatu eta sinatu egin baitzuen. Horiek ala, langile batzordeko 13 kidetatik 8 sinatu zuten elako lauek, Komisiones Obreraseko 3 eta atalekoak. Estatek eta labek aldiz ez zuten izenpetu. Arratsaldeon guztioi, lanean daude Tubacexeko beharginak txalo eta bengalen artean egin dute itzulera, Aiaraldeko greba batzordeak deituta, Amurrioko lantegiaren sarreran izan diren dozenaka lagunen artean. Ikus ditzagun goizaldeko irudiak. Hoy y mañana. La fiesta. ¡Vive Bacarra! ¡Vive Bacarra! Aipatu dugunez, Estat sindikatuak egin bezalaxe, labek ez du akordioa izenpetu badagakoak saioan Ixon Erretes, Tubacexeko langile batzordeko eta labeko kidearekin hitz egiteko aukera izan dugu. Eta guztiaren gainetik borrokak duen balioa nabarmendu gura izan du. Bai elak, bai komisionesek eta bai independientes atal sindikalak baiezkoa eman diote akordio horri, ez ordea, estatek eta labek. Guk hasiera batean ere aurre akordio horri ez izan genion eta gure afiliazioak horrela berretsi zigun, egindako afiliazioaren asanbladan, eta estaten ere bozkaketa ezezkoa izan zen. Bai, pozgarria da denok gure lantokira bueltatuko garen heinean. Azkenean guretak jakustu behar izan genituen apirilean, ez gintuzten berriro lantegi horretan lanean ikusi nahi, eta berriro ere gurekin gurutzatu behar izango dira, eta lantegi ez da bere nahiarekin atera. Ez, eta hori. Berriz ere aurpegia ikusi beharko digute eta irriparre batekin sartuko gara, nola ez. Geroxeago helduko diegu Tubacexen bueltakoei lehenago baina, Ipar Euskal Herrira begira jarri behar gara. Eskubide sozialen alde eta Frantziar gobernuaren politiken kontra egiteko mobilizazio eguna da gaurkoa. Frantziar estatu osoan bezala, Pirinio Atlantikoetako CGT, FO, FSU eta Solidaire sindikatuek greba eta mobilizazio interprofesionalerako deia luzatu dute gaur urriaren 5erako. Lab sindikatu abertzaleak ere bat egin du mobilizazio deialdiarekin. Frantziar eskalako sindikatuek diotenez, Emmanuel Macronen gobernua eta patronala osasun krisia baliatzen ari dira, langilek, gazteek eta oro har herritarrek lortutako eskubideak zalantzan jartzeko. Osasun krisiaren testuinguruan, langabezia partzialak soldatetan murrizketa nabarmenak eragin dituela ere, ohartarazi dute eta funtzio publikoko langileek urtetan galdu duten erosteko ahalmena berreskuratzeko soldaten emendatzea itxoiten dutela gehitu dute. Hori guztia hala dela, gaurko mobilizazio egunaren harira besteak beste, soldaten emendatzea exigitzen dute sindikatuek kaleratzak gelditzea eta baita langabezia asurantzaren eta erretreten erreformak behin betiko bazterrean uztea ere. Gainera Inautan Amendi labeko kideak Solidaire sindikatuaren 8. kongresuan esan bezala, Euskal Herrian antolatzen dabilen greba orokorrerako baldintzak sortzeko eguna dute gaurkoa ere. Hemen gaude Frantses Estatuko Solidareko kongresuan eta nahi dugu erabili kongresu hori firmoki konbidatzeko langile guztiak, Euskal Herriko langile guztiok urriak 5ean izango den greba eta mobilizazio egunean parte hartzeko. Eta honen ondotik baldintzak sortzeko Euskal Herrian antolatzen ari den greba orokorrera begira.
Eguneko beste lerroburuekin jarraituz murrizketak gehienak kentzea erabaki dezakela bikaste arte honetako bileran. Iñigo Urkullu lehendakariak zuzentzen duen labi aholku batzordeak bilera egingo du gaur arratsaldean eta osasun larrialdi egoera indargabetzea aztertuko dute. Horren bestez, COVID-19 pandemiari aurre egiteko Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan ezarritako murrizketak gehienak bertan bera uzteko aukera jarriko dute mahai gainean. Nazioartean berriz Italiako justiziak Puigdemonten kontrako euroagindua eten du Europako Justizia Auzitegiak bere irizpidea argitu arte hala ebatzi zuen Sahariko helegite auzitegiak atzo. Puigdemonten hango epailaren aurrean 2 orduko saioan deklaratu ostean. Junts per Kataluniako burua aske irten zen auzitegitik inolako baldintzarik gabe. Hala Kataluniako presidente ohiaren esanetan 4 urteren ondoren autokritika egiteko unea da Espainiako estatuarentzat. Espanya no ha obtingut cap dels seus objectius polítics, i dic polítics. Eta kulturarloan arte eszenikoen Masarien 24. edizioaren gala astelehen gauean egin dute Bilboko Arriaga antzokian. Alfredo Sanzol, antzerkigile nafarraren El bar que se tragó a todos los españoles lanak 3 golardo eskuratu ditu Masarietan antzezlan onenarena, egile onenarena eta espazio eszenikoaren diseinu onenarena. Ekitaldi horretan Euskal Herriko beste hainbat ikuskizun eta profesional ere saritu dituzte Iker Aginagak kontatuko digu geroxeago. Beraz, Nafarroak egin bezalaxe ordutegiei, edukierari edo taldean bildu daitezken pertsona kopuruari ezarritako mugak indargabetzea aztertuko du labi instituzionalak arratsalde honetan 4:00 bada Jaurlaritzaren azkena kontatzeko Gasteizen da udan erbeo. Baizuk esan bezala koronavirusaren osasun larrialdia gaur bertan behera uztea espero da, arratsaldean bilduko da labiren aholku batzordea eta aurre ikusten da osasun larrialdi egoerari amaiera ematea. Besteak beste, azken asteotako datuek beheranzko joera erakutsi baitute. 14 egunetako intzidentzia tasak Transmisio baxuko egoeratik gertu dago Euskal Autonomia Erkidegoa, alegia 60ko intzidentziako eremutik gertu. Azken 14 egunotako intzidentzia tasa metatua 63 kasukoa baita EAEn, 2020ko uztailetik izan daturik onena. Azken aste hauetako bilakaera positiboa izaten ari da. Araban 57 kasu pilatu dituzte, Bizkaian 58 eta Gipuzkoan 68. Eta litekena da atzoko labi teknikoaren txostena eskutan gaur osasun larrialdi egoera bertan behera geratzea. Horrek berekin ekarriko du zuzenean labia desegitea eta ondorioz lehendakariaren aginte bakarra bertan behera geratzea. Aurrerantzean pandemiari lotutako neurriak, mugak eta protokoloak osasun sailaren aginduz edota harekin koordinatuta hartuko dira. Egun indarrean dauden neurri nagusi gehienak bertan behera gera litezke beraz. Biziberri planaren lehenengo mailak ematen du goizeko 2 arteko muga kentzeko aukera, barrualdeetako neurri murriztaileak gehienezko edukierak edota taldeen muga kentzeko aukera. Ez da aldaketarik izango Espainiar estatu mailan hartzen diren neurrietan, maskararen erabilerari dagokionez esaterako. Hitzordua arratsaldeko 4:00 da, orduan elkartuko da labiren aholku batzordea eta ordu betera Iñigo Urkulluk emango du hartzen diren neurrien berri. Alaxe ekin diogu albistegiari Tubacexeko langileak lanera itzuli dira Txalo eta Bengalen artean pozik itzuli dira ez da udane. Goizeko 6etan berrekin diote lanari Amurrioko eta Laudioko lantegietan 236 greba egunen ostean pozik itzuli dira, baina gaur-gaurkoz 340 dira lantegietara itzuli diren beharginak enpresak ezarritako aldi baterako lan erregulazioko espedientea tarteko. Langile batzordearen gehiengoak eta enpresak atzo sinatu zuten akordioa Bilbon, hain justu batzordeko 13 kidetatik 8 kidek sinatu zuten. Elako Laure, Komisiones Obrereseko 3 eta atalekoak. Aldiz Estapek eta Labek ez zuten izenpetu. Tubacexeko langileak ia 8 hilabeteko greba mugagabearen ostean gaur goizeko 6etan Amurrioko eta Laudioko plantetara itzuli dira. Izon erretez, Labeko kideak gakoak saioan azaldu du pozgarria dela denak lantegietara bueltatzea.
pozgarria da denok gure lantokira bueltatuko garen heinean. Ez gintuzten berriro lantegi horretan lanean ikusi nahi eta berriro ere gurekin gurutzatu behar izango dira eta lantegi ez da bere nahiarekin atera. Atzo langile batzordearen gehiengoak Eusko Jaurlaritzak proposatutako akordioa sinatu zuen. Izan ere itunak espero baino babes handiagoa izan zuen. Langile batzordeko 13 kideetatik 8 sinatu baitzuten. Itunaren xehetasunak ostiralean ezagutu ziren tartean, 129 kaleratzeak gelditu, soldatak izoztu eta 40 lanordu gehiago. Gaur goizean Edu Ibernia langile batzordeko presidenteak Radio Euskadin adierazi du doikuntza onargarriak direla. Son ajustes delimitados en el tiempo, podríamos asumir medidas no traumáticas como son las bajas voluntarias y las prejubilaciones que se asumen y siempre se ha hablado de medidas coyunturales, ¿no? Bien bitartean, LAB eta Estat sindikatuek ez zuten ituna izenpetu. Bart, Izon Erretez, labeko kidea gakoak saioan lan hitzarmen berriaren baldintza kritikatu ditu. Ez da ulertzen adibidez, zelan sartu nahi dizkiguten 40 ordu gehiagoko lanaldia urtean, erte batean gaudenean, eta 130 kaleratze proposatu zituztenean. Eusko Jaurlaritzak egin ditu bitartekari lanak enpresaren eta langile batzorderen arteko azken bileretan. Horrela, lan eta enplegu saila pozik agertu da Tubatexeko gatazkako aldeak gai izan direlako akordio batera iristeko. Diciendo que la negociación colectiva es la mejor vía para la solución de los conflictos. Neurriekin dirua aurrestea espero du Tubatexek, baina oraingoz ez du kenduko indarrean dagoen aldi baterako erregulazioa. Sindikatuak aipatu ditugula, Bart, autonomia estatutuen esparrua hilda dagoela eta Euskal Estatu independente baten aldeko urratsak alde bakarrez egin behar direla aldarrikatu duelak. Ela sindikatuak 15. Kongresu Konfederala aurkeztu du, aktibatu, lortu zaindu lelopean. Hala, azaroaren 24an eta 25an kongresua egingo du sindikatuak Bilboko Euskalduna jauregian. Elak azaldu du langileak eta gizarte osoa aktibatzea dela helburua. Izan ere, sindikatuaren esanetan pandemiak azaleratu ditu gizartearen gabeziak eta doainak. 700 ordezkari baino gehiagok parte hartuko dute kongresuan, bertan batzordeko eragileak aurkeztutako kudeaketa txostena eztabaidatuko dute eta aldi berean 4 urteetako lan ildoak zehaztuko dira. Gasteiza bueltan beste gai batzuei helduta Araban egin asmo dituzten parke eolikoen arira pasaden astean horietako 2 bertan bera utziko zituztela iragarri zuen Tapia sailburuak, baina atzo azaldu zuen kokagune berriak aztertzen ari direla. Zer berri dugu Dana Arbeo? Bai, Arantxa Tapia sailburuak parke eolikoen inguruan azaldu du, ingurumen ikuspegitik azterketa sakonak egin ondoren erabaki dutela Labrazako eta Zazetako proiektuekin aurrera jarraitzea, aldiz Arkamuko eta Iturrietako proiektuak bertan bera uztea erabaki dute ingurumenean izango luketen eragina dela eta. Hala ere, Tapiak sailburuak gaineratu du kokapen berriak aztertzen ari direla eta enpresa ezberdinen aldetik interesa ikusi dutela. Eta berriz ere oso tentuz eta sakon aztertu beharko dira 2 ikuspegitikan. Alde batetikan zenbat energia atera daiteken hortikan, baina batez ere naturari ze kalte egin diezaiokin eta orain egin dugun bezala, gure iritzia emango dugu. Baina ez da bakarra izango, noski, oraindikan badaude proiektuak iritsiko direnak. Bestaldetik Madrila langile publikoen soldata 2% igo nahi du Espainiako gobernuak. Bilera egin dute Madrilen Espainiako Ogasun Ministerioa eta sektore publikoan ordezkaritza gehien duten sindikatuetako 4, UGT, CESIF, ELA eta CIG. Bilerara ez da agertu ere egin Komisiones Obreras salatu baitu ez dela benetako negoziazio bat, baizik eta jada hartutako erabaki bat jakinarazteko bilera. Bertan Lidia Sánchez funtzio publiko idazkariak azaldu die datorren urtean 2% igo nahi duela langile publikoen soldata. Litekena da, emendatze hori estatuko administrazioko langilei ez ezik, autonomia erkidegotakoei eta udaletakoei ere ezartzean.
Ostera Angel Elias zuzenbidean doktorea eta Euskal Herriko Unibertsitateko lan harremanen eta gizarte lanaren fakultateko dekanoa izan dugu gaur gonbidatu nagusi gisa eguerdiko magazinean. Elias baldintzarik gabeko oinarrizko errentaren aldeko legegintzako herri ekimenaren sustatzailetako bat da eta egitasmoa gure eratzeko asmo zalaxe mintzatu da. Gure erkidegoan bizi garen guztiontzat diru kopuru minimo bat lortzea. Beste eskubideetan daukagun moduan, beste esparruetan, hezkuntza, osasunean, zerbitzu sozialetan, konturatzen gara gure gizartean bizitzeko ere diru kopurua behar dela. Kasu honetan eskatzen duguna da 18 urtetik gora ja, udaliko bakoitzak hilero 900 euro eta kontuan izanik bizitza kostea gora joango direla, hori beti gaurkotuz. Baina, adina hori baino gutxiago dituztenak, kasu honetan 14 urtetatik ja, erdia kobratzea, beraz 400 eta 50, eta 12 urte baino gutxiago dutenentzat, 130, beraz 200 eta 70 eurok hilero. Langile publikoen errentarena ez da Madrildik datorren albiste bakarra PSOEk eta Unidas Podemosek akordioa lortu duten, astearte honetan 2022ko estatuko aurrekontu orokorren lege aurreproiektua eta etxe bizitzaren legea eratzeko Espainiar estatuko komunikazio idazkaritzak jakitera eman duenez. Ministroen kontseiluaren bilera hasi baino lehentxeago lortu dute akordioa eta beraz, ezin izango dira astearte honetan aurrekontuak onartu. Moncloako iturriek adierazi dutenez, aste honetan bertan ezohiko ministro kontseilu bat egitea aztertzen ari dira, estatuko kontuak lehenbailen kongresura irits daitezen. Etxe bizitzaren legea aipatu berri dugu eta gai berari lotuta datorrondoko albistea, bigarren etxe bizitzen emendatzeari aurre egiteko, hainbat neurri proposatu ditu Euskal Herria Baik, Donibane Loizunen urriaren 4an egindako ekimen ikusgarrian. Bigarren etxe bizitzen gaineko zerga igotzeaz gain, mutazio eskubideak biderkatzea eta egoiliarren estatusa plantan ematea eskatu du alderdiak. Bisita honetan zehar hainbat neurri berri proposatu ditugu, etxe bizitzaren arazoa konpontzen saiatzeko eta bereziki lehentasun bat finkatuz bigarren egoitzena. Bigarren egoitzak ez dira arazo bakarra, baina lehen arazoa da, eta gero besteak ere konduan hartu behar dira. Baina hori dena garatzeko eta soluzio horiek bidean ezartzeko, behar da lehenik jendartearen frustrazio hori adierazi, haserre hori adierazi, eta hortarako deitzen dugu Baionan manifestatzera, azaroaren 20an, atxaldeko 3etan, eta hor, jende hainitz biltzen balin bada, pentsatzen dugu hemengo hautetsiek eta gero Parisen ere entzunen gaituztela, eta azkenean saiatuko dela etxebizitzaren problema hori zinez konpontzen, denentzat etxebizitza eskubide bat izan dadin. Aldiz, Arrakala espazioaren kontrako epaiketa abiatu zen atzo, 3 auzotar auzipetu dituztelarik hala AZET, etxebizitza sindikatuak Arrakalaren desalojoa salatu du, eta horrez gain Bilboko udala eta polizia arduradun gisa seinalatu ditu. Sindikatuko kideekin izan da hamaikako lantaldea etxebizitzaren afera Bilbon zertan den ezagutzeko. Martxoan Arrakala espazioa birjabetu zen. AZET etxebizitza sindikatuaren esanetan Arrakala miseria kolpatutako auzokideen behar materialei erantzuteko azpiegitura zen. Helburua zen espazio hori birjabetzea gure auzokideen behar materialei erantzuteko. Hala, Arrakala espazioak AZETen egoitza etxegabetuak izango ziren sindikatuko kideen larrialdiko etxebizitza eta AZETu herri biltegirako gunea izatea zuen helburu. Baina espazioa aurkeztu zutenetik jazarpen poliziala etengabea izan zela ohartarazi du AZETek.
espazio aurkeztu genuen momentuan ja jazarpen poliziala etengabekoa izan zen, lanegunetara gerturatzen ziren pertsonak identifikatuaz, argazki edo bideoak grabatuaz. Maiatzaren 11an Arrakalaren desalojoa egin zen. Urriaren 4an Arrakala Bilboko espazioaren aurkako prozesu judiziala abiatu da. AZTko 3 kide auzipetu dituzte usurpazio delitua eta kalteak eragitea egotzita. Horrez gain, sindikatuak Bilboko udala seinalatu du jazarpenaren eta ustutzearen arduradun politiko gisa. Nahiko genuke azpimarratu AZT Etxebizitza Sindikatutik desalojoaren eta prozesu guztiaren izaera politikoa eta arduradune argi bezala identifikatzen dugu Bilboko udala. Gauzak horrela, espekulazioaren eta gehiagikeria instituzionalen aurrean, antolakuntza eta klase elkartasuna erabiko dituztela azaldu du sindikatuak. Horrela, bilabetzearen eta kolektibizazioaren alde manifestazioa deitu dute ostiralean arratsaldeko 6:30 Bilboko Unamuno plazan. Gaiz aldatuta Espainiako gobernuak Herri Batasunako kidei bonba gutunak bidali zizkiela azaleratu du dokumentu batek. ABC egunkariak zabaldu du esklusiba PSOEko Andoni Asunción Espainiako barne ministroiak, CSIT Espainiako inteligentzia zerbitzuko egoitzan, 1994an egindako bilkura egun batean egin zuen aitorpena. Asunción 2016an zendu zen. 1989an Errenteriako Juan de Olazabalkalean gertatutako hilketa dute hizpide Asunciónek eta Manglanok. Jose Antonio Cardosa 22 urteko postaria Ildefonso Salazar HBko zinegotziaren buzoian gutun bat uztekoa zen, irailaren 20an. Postariak gutuna tolesterakoan detonagailua aktibatu eta lehertu egin zen gutuna eta eztandak bete-betean harrapatu zuen Cardosa. Bertan hil zen. Harin zauritu zen Salazar eta birrinduta geratu zen etxe ataria. Jose Luis Konkuera zen barne ministroa orduko hartan. Asunciónek 1994an esandako beste mezu batzuek berretsi egiten dute gutun hori Espainiako gobernuak bidalia zela. Eta konturatuko zineten Facebook, Instagram eta WhatsApp erabili ezin da egon dira bart zenbait orduz. 3 aplikazioek orain arte izandako etenaldirik luzena izan da eta Iker Aginak kontatuko dizkigu horren ondorioak. 6 ordutik gorako etenaldia izan dute astelenean Facebook konpainiaren aplikazioek. WhatsApp, Instagram eta Facebook sare sozialek ezin izan zuten zerbitzurik eman arratsalde osoan zehar eta gauerdira arte. Enpresak berak azaldu duenez, akatsak izan dituen konfigurazio aldaketa batek eragin du arazoa, eta dirudienez aplikazioen zerbitzarietara heltzeko protokoloek egin dute huts, ez zerbitzariek berek. Horiek horrela Facebookek ziurtatu du arazoaren atzean ez dagoela inongo eraso informatikorik eta erabiltzaileen datu pertsonalak ez direla arriskuan egon. Mondragon Unibertsitateko irakasle Urko Zurutuzak Euskadi Irratiari emandako elkarrizketan azaldu duenez, giza akats batek eragin du arazoa. Gailuek aplikazio eta webgune horien zerbitzarietara heltzeko arazoak izan dituzte, DNS eta PGP izeneko protokoloetan izandako akatsengatik. Badirudi Facebook eta Facebook konglomeratuaren segurtasunez bezik eta guneraketa arrun batetan arazotxo bat izan zuten, beraz, zegoen modurik Facebookera iristeko. Eta beraz, dozein eskaera DNS-era ikusteko facebook.com zeipedan zegoen inolako erantzurik, desagertu gintzalako. Orotara mundu osoko 3.000 milioi erabiltzaileri eragin die. Eta izugarrizko galerak ekarri ditu New Yorkeko burtsan Mark Zuckerbergek zuzentzen duen enpresarentzat. 4,9ko galera pilatu zuen atzo enpresak burtsan, eta horren bestez, 5.900 milioi euro galdu zituen Mark Zuckerbergen konpainiak. Aplikazioek berek barkamena eskatu zuten, hain zuzen horien lehiakide zuzena den Twitter sarearen bidez, zeinek bere historiako erabilera errekorra utzi zuen gainerako sareen erorikoaren bitartez. Facebook dauntraola izan zen trending topic arratsalde osoan zehar, alegia, zabaldutako mezu gehienen gaia horixe bera izan zen.
Eta kulturarloan lerroburuetan aipatu bezalaxe, arte eszenikoen masarien 24. edizioaren gala astelehen gauean egin dute Bilboko Harria Gantzokian. Iker Aginaga. Bueno, Gabon, eskerrik asko. Alfredo Sanzol antzerkigile nafarraren El bar que se tragó a todos los españoles lanak irabazi du antzerki lan onenaren Max saria. Harekin batera, beste 2 sari eskuratu ditu Sanzolen obrak. Hain zuzen, antzerki egiletza onenarena lortu du Sanzolek berak, eta espazio eszenikoaren diseinu onenarena irabazi du Alejandro Andujarrek. Esgae Fundazioak banatzen dituen arte eszenikoen Max sarien 24. edizioa ospatu da bart Bilboko Arriaga Antzokian, eta euskal sortzaileek presentzia nabarmena eduki dute. Orotara 6 sari eskuratu dituzte Euskal Herriko partaidetza duten lanek. Alfredo Sanzol Nafarrak sortutako El bar que se tragó a todos los españoles obraren 3 sariez gain, Deabru Beltzak konpainiaren sinfoni lanak kaleko obra onenaren saria eskuratu du, taldearen 25. urteurrena den honetan. Halaber, Iratxean Errenteriarrak ere saria eskuratu du emakumezko dantza ikuskizun onenaren atalean, Al desnudo lanari esker. Gau on guztioi, eskerrik asko bihotz-bihotzez. Sari hau ilusio handiarekin jasotzen dut hemen nire etxean, eskerrik asko. Azkenik, gaueko sorpresa demode produkzioak ekeman du. Euskarazko kutsidazu bidea Isabel musikalarentzat izan baita, musika ikuskizun onenaren saria. Lehian ari zirenez gain, fundazioak urtero banatzen dituen beste sari bat eskuratu du Euskal Konpainia batek. Kasu honetan, antzerki amaterraren saria eman zioten Teatro Estudio San Sebastian taldeari. Gauzak horrela direla iritsi gara albistegiaren bukaerara, ohiko moduan proposamen musikal batekin utziko zaituztegun. Jarraian, Uger talde bilbotarra den Xedea eta Fedea. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Ondo izan eta bihar arte.